Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Urbasa Parke Naturalera hurbildu gara. Urbasa Sakanaren hegoaldean eta Lizarrako merindadearen iparraldean kokatzen dugu. Urbasan gaur gure ibilbidea 7,5 kilometrotako izango da. Hemen ibilbide ugari daude, baina gurea Pilatos balkoitatik joaten eta dolmenan jarraitzen izango da. Hemendik hasi eta zirkular bat osatuko dugu. Lehen esan bezala, 7,5 kilometroak osatuz. Hemendik bagoaz. Gure ibilbidearen hasiera hemen parkinetik egingo dugu, Pilatos balkoietik zehazki. Hasieratik hemengo kartelak ikusiko ditugu, informazio orokorra eskaintzen digutenak. Hemen hainbat gauza ikusiko ditugu, zer ikusiko aukera dugun, zer gauzak zer respetatu behar ditugun, non aparkatu behar dugun, denetarik informazio orokor bat jasotzeko. Hemendik aurrera, horrelako kartela jarraitu eta Pilatoseko balkoia disfrutatzeko aukera izango dugu. Bagoaz aurrera. Egira, ibilbidean barna, basurde markak ere ikus ditzazkegu. Hemen inguruan ibiltzen direnak. Ea beste baten bat ikusten dugun. Aurrerago. Kaixo, berriz ere, gaur etorri gara Urbasako natura pixkat zuen ganatzera. Hemendik, Barindanotik eta Bakedanotik eta justu Urbasaren petik dagoen natura aztertuko dugu. Gaur ikusten den bezala, pixkat odeitsua dago goiko partean, zere nahastu egiten dira bailara estu hauetan, bai haize hotzak zein bero, eta hodeiak kondensatu egin dira, eta segurazki geroxeago bista hobeagoa izango dela. Hemen Kararria eta mendiaren barnetik oso esanguratsua den ibaia atera egiten da. Bere urotz zein kolore turkesako pixkat margotuta dagona edo. Ure derra ibaia alegia. Gaur saiatuko gara, hemen Urbasaren inguruan dauden bai animalia zein landare pixkat zuen ganatzen, bai paisaia eta naturaren pixkat arloan ikusgai izango ditugun elementu hauek. Ongi etorriak eta bazepa. Urederra ibaiaren alboan gaude, Urbasatik ateratzen da ibai hau eta Ega ibairuntz egiten du. Urederra ibaia eta haren kainoia bada Nafarroko leku bisitenetarikoa. Gehien bizitatzen den lekua, aixe. Iratiren oianarekin eta San Ferminekin. Ona etortzeko eta Urederra ibaia pixkat ikusteko, haien bere iturburua,
sarrera eskatu beharra dago, eta mugatua da bisitari batzuetarako. Nafar gobernuari deitu, eta etortzeko posibilitatea izango dugu. Hementxe bere urak garbi-garbiak ateratzen dira, eta askotan haren jauzi eta putzuekin kolore turkesa eta haren arrainak ikusteko posibilitatea izango dugu. Amurrainak eta oso oxigenaturik dauden ibaietako animaliak. Adibidez, urzozoa berehala atera egin zaigula, ze bera da leku hauetako adierazle handienetarikoa. Urzozoek jaten dituzte ornodun gabeko zizare batzuk, harrien azpikaldean bizi direnak. Hortxe, berak egiten duena da, pinguinoen teknikarekin hegazte egiten du uren azpikaldean. Nola sartzen da oxigenoa uretan? Hemen atzekaldean ikus dezakezuen ur-jazien bidez. Beti iturburuetatik ateratzen diren urek egiten dutena da kolpatu eta kolpatu. Modu horretan oxigenoa haizetik uraren barrura sartzen da. Hementxe ur oso oxigenatua ditugu, eta apurka-apurka iturburuetatik eta bailarak irekitzen diren moduan, ur horiek eta energia hori murriztu egiten da, jaitsi egiten da, eta pixkanaka erabiltasun horrekin, bai landare zein animalien oxigeno gastu horrekin, pixkat haren oxigenoa gutxitu egiten da. Funtseskoa da ere, eta hobeto sartzen da oxigen hori, urak, hotzak badaude. Urotzek ezaugarri hori dakate, eta erre oso importantea da, batez ere ur horiek ez oso bero izateko, ibai ertzeko eremuetan zuhaitzak egotea. Haien itzalen bidez, gure urek, bai hemen Urederran eta beste Nafarroko beste leku batzuetan, funtseskoa da haien itzala, temperatura horren, uraren temperatura pixkat, batez ere udan, bai gordeleku zein uraren temperatura asko ez igo dezan. Gaurko saioan, Lizarraldean gaude, hemen daukagu nire Gibileko aldean Bakedano edo Bakedau herria, eta herri hau famatua da, hemendik Urederrako ibilbidea hasten delakotz. Urederra, ibai eder bat da, bere izenak dion bezala, batez ere famatuak dira bere urdinak, urdin beresia, urdina turkesa, eta berez hemendik ibilbidea ateratzen da, Urederratik errekaren ertzetik badoa, eta hemendik ja Pilatosen balkoira iristen da, bere azpiko aldean sortzen baita hemen ibaia olako ur-jauzi eta putzu eder batzuekin. Urederrako iturburua Amesko ibarran kokatuta dago. Berez hemen daukagu bai Ameskoako mendiak, hemen ondoan baita Urbasako mendiak daude, Urbasako mendizerra, eta oraintxe bertan aparkaleku erraldoi batean gaude. Urederrako iturburua gero eta fama edo ospe gehiago hartu du, jende pila bat etortzen da, eta kontutan izanta nola hemengo naturgunea babestuta dagoen, azken urteetan erabaki dute egunero
500 pertsona baino gehiago ezin direla pasatu, eta horregatik batez ere udan hitzordu hartu behar da, eta hemen daukate kotxeak edo ibilgailuak aparkatzeko lekua, eta hemendik Bakedautik ateratzen da Urederrako oinezko ibilbidea. Hemen inguruan hainbat naturgune aurkitzen ditugu. Lurralde hau nahiko lurralde berezia da, alde batetik, klima aldetik, bai Ameskoak eta baita Urbasako mendizerran aurkitzen dugun klima hezea da, klima atlantiarra, eta hemen ibarran berriz, herriak dauden ibarran, klima erabat aldatzen da, ez da klima atlantiarra, baizik eta klima mediterraneoa edo kontinentala. Horentxe bertan, Lizarran gaude, eta hemen dugu Edurne Azkona, Lizarraldeako Patzuergoko langidea, ezta? Bai, egunon. Egunon. Orduan, horentxe bertan gaude Basko-Navarro trenbidearen tren geltoki zaharran, hementxe Lizarran bertan, eta orduan hemen daukazue informazio puntua. Hori da, bai. Gu justo hori esan duzun bezala, trenbide zaharreko 0. puntuan gaude, hemendik hasten da gaur oso ezaguna den bide berdea, eta hementxe daukagu bisitari guztiei harrera emateko informazio puntua. Eta hemen gaina ikusten ditugu hainbat mapa, baita bertako produktuak, orduan Patzuergoak zeintzuk dira bere helburuak? Gu azken finean bi zati ditugu, ez? Bi kide mota osatzen dute Patzuergoa, alde batetik Lizarraldeko udaletxeak ditugu gure barne, eta horretaz gain enpresa edo turismoarekin lanean aritzen diren kide pribatuak ere sartzen dira gure baitan. Eta horien artean, egiten duguna da, azken finean, Lizarraldeak aurkezten dituen aberasgarritasun guztiak sustatu, promozionatu eta azken finean munduari ezagutaraztea. Hori da gure lana eta horretan ari gara landalan egunero. Ibilbidetik hasi eta berehala metro batzuetara Pilatos balkoian sartzen hasiko gara. Hemen, Lizarraldea ikusteko aukera izango dugu. Bista eta parajeik iragarriak dira hauek. Goazen disfrutatzea. Urbasa, Sakana hegoaldean eta Lizarrako merindadeko iparraldean kokatutako natura parkea da. Gaurkoan, Pilatosen balkoia bisitatuko dugu. Eta ibilbidean barna, naturparkearen hegoaldeko mugan dagoen behatokia ikusteko aukera izango dugu. Ikusi dezakegu hemen aurrean, goian, zoripide bat bintzat ematen. Ibilbidean zehar, halako zuhaitz zabaletandeak izango ditugu. Hemen gerizpean geratu daitezke ratutxo bat. Egingo duguna da, geldiunetxo bat egin eta biztendaz disfrutatu. Horrela itzalpean gustora egongo gara. Piston beroa egiten duta. Beno, tragoska honen ostean, bagoaz gure ibilbidea egin jarraitzea. Hemen itzalpean oso gustora gaude, baina jarraituko dugu Pilatoseko balkoia ikertzen. Bagoaz! Behatoki honek 900 metroko vertikal izugarria dauka, eta bertatik Urrederra ibaiaren urjauzia ikusteko aukera daukagu. Ibilbidean zehar, 3 kilometro egin ditugu dagoeneko. Lehen esan bezala, dolmenen bidea jarraituko dugu. Eta bidean zehar, halako zutabe pare bat aurkituko ditugu. Beraz, jarraituko dugu bidearekin.
urrengoaren bila, urrengo dolmenaren bila. Arekin jarraituz, hemen Pilatos balkoia ikusten dugu atzean, eta hemen bidegurutze txiki batekin elkartu gara. Hainbat GR markatzen dituena. Hemendik bera Lizarrako aldera joango gara Bakedano herrira zehazki. Eta beste aldetikan, GR 282 jarraituko dugu. Beraz, guk aurrera jarraituko dugu, gure dolmenaren bila. Urbasan gaude, eta hementxe ikus dezakezuen moduan, badugu pixkat landaredia eta paisaia nola banatu egiten den, edo hemen Urbasako pixkat itxura zein dan. Hemen ene atzekaldean pixkat Urbasan aurki ditzakegun basoak, batez ere, pagadiak izaten dira. Bai, hemen ja goiko partean, askotan behelainoa dau, eta ezetasun hori ikaragarri gustatzen zaio pagoari. Baita ere, gure zorua edo hemen zapaltzen ari garen harria, bada kararria, eta askotan zorua oso pobrea da. Hemen gatz mineral gutxi aurkitzen ditu eta zoru gutxi, gai organiko gutxi dagoelako, bitu, hortikan okil beltza entzuten ari da, haren pixkat lurreratu egiten den kantua, pixkat behorraren antza izugarria duena, aldiz, egaz egiten duenean krik egiten duelarik. Esan bezala, okil beltzari eta hemen dagoen basoari, pagoa izaten da, eta okil beltzari ikaragarri gustatzen zaio pagadi zahar hauen zura, bai haiaren kabia zen haiaren elikagaiak bilatu ahal izateko. Pagadien artean eta sakabanaturik aurkitzen ditugu soro lurralde oso zabala. Hementxe pixkat belardi oso motz abeltzailearen ondorio den belarra aurkitzen dugu. Soroak eta pagadiz sakabanaturiko paisaia aurkitzen dugu hemen Urbasako goiko parteetan. Parke natural batean gaude, eta orduan hemen egin daitezken jarduerak pixkat limitatua daude. Aldiz, paseatu ahal izateko eta naturaz disfrutatu ahal izateko leku apropos batean gaude. Gainera, hola pixkat haize fresko honekin paseatzeko temperatura itzela daukagu. Bazen pixka gehiago ezagutzera. Hementxe, Urbasako gainean, haien soroetan, aurki dezakegu landarediaren espezie berezi bat, badela elorri txuria. Krata egusa ere, deitzen zaio, haren izen zientifikoarekin. Udaberriaren hasieran eta neguaren bukaeran, haren lore txuria, pixkat hortaz dagokio haren izena.
Askotan, honek badu forma berezi bat, ze behorrek lantzen dute haren adarrak eta hostoak. Hementxe, garai hontan ja, ikus dezakegu nola, udazkenaren hasieraren fruituak pixkat berdetzen hasia direla. Orain gorri bihurtu behar dute, udazken partian, eta ja osaturi daude eta fruitu hauek, delako manzanitas de pastor edo, garatzen hasiak dire. Agian, zuhaixka hau jarri dezakegu ere gure hirietan eta gure baserrietan, ze adibidez gazti guztiek pixkat elikatu egiten dira fruitu hauetaz, eta gure naturan bizi diren zenbait espezie etortzen dira elorri txurietara, haren fruituak pixkat jan ahal izateko. Haren zura ere gogorra da, eta, esan bezala, haren hostoak forma berezi dakate. Hementxe dakagu elorri txuria, Urbasan, eta gure mendietan aurki dezakegun zuhaixka oso erabilgarria. Ugaztunak ikustea arras zaila da. Batzuetan, bai egun sentian, zein ilunabarrean, pixkat elkartzen dira gizakion eta ugaztunen bideak. Aldiz, egunean zehar, guk haien arrastoak aztertu ditzakegu, batez ere haiek gauez egindako arrasto horiek. Hementxe, parian, ikus dezakegu, ugaztun artiodaktilo deitzen deritzon animalia baten arrastoak. Seguro denek bakizutela basurdeari buruz ari garela. Hementxe, pago baten azpikaldean, pagoaren fruituak bilatuz, aritu egin dira, segurazki basurde familia bat, pixkat atzeman daiteken lanaren ondorioaren gatik. Haiek egiten dutena, haien sudurrak eta haien lagin handiekin, buelta ematen diote pixkat zoruari, lurrari, hortxe, pagadiko fruituak bilatzeko helburuarekin. Gero, dena landu dutenean, pixkat espesurera edo zuhaixketaren basoaren barrenia, pixkat doaz babes bila. Hementxe ikus dezakegu hemen dena edo bizilagun baten animaliaren arrastoak. Orduan baita ekitaldiak eta bultzatzen dituzu, ezta? Hori da. Hemen Lizarraldean urtean zehar ekitaldi asko ditugu, festa tematiko ugari, eta horiei bultzada handi bat eman nahi diogu, eta horretarako apustu egiten dugu haiekin lan egiteko, udaletxeekin batera antolatzeko, eta hori ezagutaraztea ze gauza handi ditugun hemen aurkezteko. Gainera, Lizarraldea eremuan, aniztasuna handitz ikusten dugu. Alde batetik, adibidez, klima aldetik, ez? Ikusi ditugu baita Urbasako inguruak, olako oianak, bagadiak, klima atlantiarra ezea, baina gero berriz, hemendik hegoalderantz, erabat aldatzen da klima, eta klima mediterraneoa, mahastiak eta aurkitzen ditugu, hau da, baita ardoak eta. Hori da, ezke Lizarraldea anistasunaz, deskribatu daiteke, oso anitza da, eta guk esaten dugun bezala, Lizarraldea Nafarro txikia dela, uste dugu. Azken finean, zuk esan bezala, bai klima aldean erabateko desberdintasuna dago, Urbasara igotzean 800 metro baino gehiagoko altueran gaudelako, eta Riberaroino jaisten bazara, aldiz, oso klima askoz makalagoa da, laua, beroa ere nahiko nabaria da, iparraldearekin konparatuta, eta baita gastronomian, ondarean eta naturan oso anitza da. Eta hori da baita ere gure berezirtasuna, horretan bai garela bereziak ere.
Lizarraldea, bereziki Lizarra hiria, ospetsua da bertako ondare arkitektonikoa, hemengo eraikin erromanikoak, baina hemen Lizarraldean ez da bakarrik ondare arkitektonikoa eta artistikoa, baizik eta ondare naturala aldetik ere arrasa aberatsa da. Oso. Lizarra hiriburua bezala zuk esan bezala, ondare kultural nabariak ditu iparraldeko Toledo deitzen dugu ere, edo deitzen dute kanpotarrek ere, baina horretaz gain gastronomia oso aberatsa daukagu eta nola ez disfrutatu daitezkeen inguru naturalak ikaragarriak dira eta oso ezaguna gainera. Eta gainera Urbasaz gain, nolabait ere inguruko leku ospetsuena edo fama gehien daukanak naturaldetik Urederra. Hori da. Galdetzen duten guztiok Urederra ezagutzen dute edo bertara joan nahi dute, ez? Eta Urbazan hori puntu nabarmena da eta nik uste gainera galdetzeagatik pena merezi duela ikustea, ez? Oso turkes polita ditu, oso ibilbide egokia da edozein adin edo taldeentzako eta nola ez inguratzen duten hori pagadi eta pinu eta oso kolore okre horiek ederra egiten dute hori bizitatzeko eta bertara ailegatzeko nola ez. Gaina urtean zehar, segun ze urtaroan baita ere erabat aldatzen da, ezta? Hori da, bai ur kantitatea eta bai ingurua, koloreak eta ingurua azken finean, hori bere berezitasun eta erakargarritasun berezia dauka urteko hilabete bakoitzean. Jendea gehien bat noiz etortzen da, udazken aldera adibidez, zuhaitzen koloreak eta aldatzen direnean? Egia esan, jende gehiena udan etortzen da, baina ez da Urederra bizitatzeko nik uste urtaro edo hilabete egokienak. Zuk esan bezala udazkenean kolore hori, narantza, gorri horiek oso polita egiten dituzte hori. Inguruak zuhaitzak ikusteko eta baita udaberria ja ura bere puntu goienean dagoenean eta nik uste bi sasoi horiek egokienak direna Urederrara joateko eta bertatik paseatzeko. Halare, azken urtetan hain ospetsua egin denez, naski arazoak hasi ziren eta gaur egun erreserbatu egin behar da, ezta? Hori da, egunero orain 500 pertsona bizitatzeko aukera eman dute, muga hori dago, eta erreserba gabe ezingo dute ez dago aukera bizitatzeko, hori helburua delako ingurua zaintzea eta pixka bat hori lasaiago usteko bai ibilbidea eta ingurua, ez? Azken finean natura errespetatu behar dugu eta horretarako hartu dute erabaki hori eta murrizketa, baina, nik uste dut 500 pertsona aski direla egunero bizitatzeko edo segurazki egun batean aukeraz baldin badago erreserba egiteko egun asko direla aukeran eta inork ez dela bizitatu gabe geratu behar. Beno, iritsi gara Trikuharria markatzen duen bidegurutzera. Hemen, kartelak esaten duen moduan, Arteko Saro Trikuharria aurkituko dugu. Iritsi gara zirkuitua markatzen duen helmugara eta hemendik buelta egingo dugu hasi garen tokira. Bagoaz ikustera Trikuharria. Hane. Poliki iritsi gara gure Trikuharrira. Hemen zutabe honetakin pintzen duen bezala, brontzearoko hilobi baten aurrean gaude. Zehazki 915 metrotara. Eraz, iritsi gara gure helmugara 4 kilometro ostean eta bagoaz ikustera zelako Trikuharria daukagun. Handia benetan. Eta nahiko sakona. Trikuharria da
7,5 kilometro dituen ibilbide honetan zehar, behatzeko eta ikertzeko izango dugun beste ezaugarri esanguratsuenetariko bat. Dudarik gabe, mendizale ibiltari eta zikloturistentzako lurraldea da Urbasa. Urteko dozen garaietan gozatzeko eta disfrutatzeko aukera ematen diguna. Gure abiapuntu lekura. Atera gara Trikuarria ikusi dugun tokitik, izan ez Itzalpetik, eta orain Lautadara pasatu gara. Hemen pista besterik jarraitza ez dugu, gure helmuga punturaino. Han bukatuko ditugu gure 7,5 kilometroak. Pistatik jarraituko dugu. Hemen eguzkia gogor ematen du, beraz krema apurtxo bat eman, uredan eta bidea jarraitu. Bagoaz! Beraz, hau da Pilatosen balkoia osatzen duen ibilbidea, zirkularra eta 7,5 kilometrotakoa. Urbasa parke naturalean kokatuta dagoena. Besterik gabe, bukatu dugu gure ibilbidea eta eguzkiarekin bagoaz zeo zer hartzera. Bueno, hementxe Urbasako parke naturalen leku berezi batean gaude, badela Pilatoseko balkoia edo hemen Urederraren iturburuan dagoen malda edo hementxe ikusten ditugu bai gure soroak eta pixkat basoen arteko muga. Hemengo geologia oso berezia da eta egune oso malkartsuan gaude. Hemen ibaiak egin du bere lana, Urederraren ibaiaren iturburua, eta kararri hori urtu egin du. Ja azpikaldean ikus dezakegu gure herria edo gizakion pixkat etxe bizitzak, eta nola inguratuta daude bai gure nekazari arloko eremuetatik, non batez ere garia ekoizten den lekutan. Ere inguratuta ja guneak pixkat malkartsuagoa dauden lekuetan, basoak ikusten ditugu horbean batez ere aritzak eta goiko partetan pagadiak nagusi. Hemen goian noski larreak eta pagadiak. Hementxe Pilatoseko balkoiatik ikus dezakegu pixkat bai Allin zein Iaia Gezarazeko baiaren pixkat lurraldeak. Hemendik ere ikus ditzakegu animalia basatia batez ere harrapariak. Ez da konbenigarria hemen ohiko parteetan animaliak behatzea batez ere gaztiak. Orain udaberria eta udan saiestu behar ditugu batez ere leku hauek ze animaliei zaie ugalketa garaian goikaldetik pixkat gizakiak haien kabiak ikustea. Orduan horregatik pixkat atzera bota dugu gure burua eta kontutan hartu behar ditugu gure parke naturaletan eta gure natura pixkat bizi diren beste animalien pixkat ezaugarriak. Horregatik pixkat atzeratu egin gara eta bakarrik komenia izango litzateke ikustea eta atzeruntz berriro egitea. Horrela bai gure disfrutea eta gure zoriontasuna haien ugalketarekin pixkat iraunkortasun horren bila pixkat funtsatu dezakegu. Hemen goian askotan behelainoa dakagu eta agian komenigarria izango litzateke pixkat GPS-arekin etortzea. Gaur egun eguzkitsua aukeratu dugu eta apurka-apurka behelaino hauek goruntz egiten ari dira.
etorri zaitezte, Urbasa eta Handiako parke naturala pixkat hortaz disfrutatzea batez ere udako egun bero hauetan, hemen pixkat beti haize fresko izan baitugu. Gaur esan bezala, Urbasaraino hurbildu gara, hemen Amezkoetako bailararen pareko ingurunera, eta beti da plazer handi bat bai bistarentzat eta bai gure zentzu guztietarako Urbasara etortzea. Haren paisaia, haren abereak, haren animalia basatiak, haien geologia, justo iaia Nafarroaren erdian daukagun parke naturala da, eta animatzen zaituztegu gutxienez urtean behin ona etortzeko, ze haren kanpinak, haren landetxeak eta haren natura pena merezi dute asko eta asko onaino hurbiltzeko eta haren naturaz gozatu ahal izateko. Onaino gaurko saioa eta espero dugu gustatu izana, saiatu gara pixkat Urbasako natura zuenganatzen eta hurrengo batera arte. Mila esker. Gainera, Urederra Urjauzi edo ibaia sortzen den lekuan inguruan, aurkitzen ditugu alde batetik bai Pilatosen balkoia, hori nahiko ospetsua ere da, eta baita inguruan baitugu herriska batzuk, herriska hauek ere herriska ederrak, ez da? Bakedano, Zudaire... Bai, iparralde horretan hori xarma berezia, ez? Transmititzen dute herri txiki horiek, batez ere hori Bakedano ezaguna Urederrako iturburuagatik, baina baita Zudaire, Gastako enpresa bat daukate bertan, bizita giatuak egiteko aukera dago bertan, eta inguruan ere aurrekin edo taldekin kobasuloak bizitatzeko aukera, daukate herri inguru horretan, baita bertan alokatzeko ere, hori ingurumenaz disfrutatzeko eta bar, eta nola ez, aurten, ere, iaztik ere, Lizarraldeko partzuergotik sortu ditugu edo egin ditugu txirrindulaz egiteko 2.200 kilometro baino gehiagoko ibilbideak. Eta horietako batzuk justo herri horietatik pasatzen dira, eta beste aukera dago gure iparraldeko zonalde hori bizitatzeko, ez bakarrik oinez ibilbide edo ruta asko direlako horren inguruan, baizik eta baita txirrindula hartu eta turismo beste modu batez ere egiteko aukera sustatzeko. Baina herriska hauek txikiak dira, baina bai horra aurkitzen ditugun eraikinak, erdi aroko eraikinak diren, edo gutxienez eraikin zaharrak dira, eta gainera herriska hauetan ere bai ongi bereizten da, ez, nola Urederran bertan daukagulako mikroklima ezea, eta herriskak berriz ja daukate berze nolait ere mediterraneoko edo klimarekin lotura. Hori da bai, Urederran badirudiez, hori esan bezala, mikroklima horretan sartzen zarela, ez, behin ibilbidea egitean, eta gero herriak beste aurpegi bat, ez, erakusten du klima inguruan, eta hori etxe oso politak, oso ondo kontserbatutak daude, eta ikusteko ea nolakoak ziren, ez, behintzat herri edo biztanle horien historia, baita horren lekuko dira etxe horiek, eta nola ez jendea bertan bizi dena oso atseginak dira eta ongi etorri ezin hobea ematen diete joaten diren orori. Mila esker Edurne. Zuri, eskerrik asko. Bakedau herriak 150 bat biztanle ditu, eta landa eremuan gaudenez,
bai aurkitzen ditugu nekazal etxeak, baina turismoa ere gaur egun gero eta garrantzi gehiago ere daukanez, hainbat landetxe ere aurkitzen ditugu. Bakedau herritik oso gertu, Zudairi herria aurkitzen dugu. Zudairi herria, Ameskoa Barrengo udal herriaren udal burua da, eta gaur egun 250 bat biztanle ditu. Eta hementxe, Zudairiko San Andres elizaren aintzinean bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.